Grabatzen ari garen unean goizeko ordu bat laurden gutxi den honetan, atzo Lasok eta Peio Etxeberriak Lekeitioko Sandi Brobar pilotalekuan jokatu zuten buruzburuko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako B multzoko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Unai Laso zen favorito eta ez zuen hutsik egin 22 eta 12 irabazi ostean gogoratuko dugu. Unai Lasok lehen partida zuela atzokoa buruzburukoan, binaka Martxelistuetarekin final erdietara iritsi zen, eta bertan gainera azkenera arte finalerako aukerekin egon ziren, baina azkenerako ez zuten sailkatzerik izan. Peio Etxeberriak berriz, final zortzirenetako kanporak eta jokatu behar izan zuen Eri Jakaren aurka, eta ari erraz irabazi zion, eta horrek 8 onenen artean sartzeko txartela eman zion. Partida oso ongi hasi da Peio Etxeberriarentzat, 8 eta huts aurreratu da Zenoztarra sakean asmatzen ikusi dugu, gainera Unai Laso ere jarri ezinik bezala ibili da, Lekeitioko pilotalekua azkarra da eta sakeak eta eramateko ez da bat ere eskerronekoa, eta hori bai batak eta bai besteak oso ongi baliatu izan dituzten momentuetan, eta hasiera horretan Peio bizi ikusi dugu bere ritmoa kantxan inposatzen, eta Unai Laso berriz apur bat haren menpe eta sekulako maldatzarra ipini zaio partida hasiera horretan, eta erreakzionatu beharra zeukan. Gerora partida aldatu eginda, 5 eta 8 hurbildu da, Unai Laso sakearekin gainera ikeragarri asmatu du, bigarren pilotakadan ere erasokor ikusi dugu, eta kolpez fresko gainera. Bizkarreta Gerendiaingo aurrelaria, eta hori pilotari batentzat batez ere txapelketan sartu berri denean oso garrantzitsua da, ez? Lehenengo partidan sentsazio onak edukitzea eta kolpez freskotasuna duela ikustea, eta hori Unai Lasok atzo erakutsi zuen inolako zalantzari gabe. Lehen etenaldira 12 eta 10 emaitzarekin iritsi dira, partida parekatua zegoen, baina gerora erabat aldatu zen. Unai Laso jaun eta jabe izan zen, Peio Karazo handiak izan zituen sakei erantzuteko, gainera Unai Lasok sakeak ia guztiak erdira atera zituen, bazekien hor mina egin zezakeela, eta alaxe egin zion min handia egin zion Peiori, eta tanto asko pilotaka da bakar batekin erabaki zituen. Bigarren etenaldira berriz 18 eta 12 emaitzarekin iritsi ziren, jada Peiok ere defentsan beste batzuetan eraman ohi dituen pilota batzuk ez zituen eraman, horre kamut samar ikusi genuen une batzuetan, eta Unai Laso berriz berea egiten, tantoak bata bestearen atzetik, gogorra izan zen partida, gogorra, baina bata bestearen atzetik Unaientzat izan ziren, eta azkenerako 22 eta 12 Bizkarreta Gerendiaingoak lehen puntua erdietsi zuen, eta honen bestez zehaztu da jada final laurdenetako ligaxkako B multzoko bigarren jardunaldian ze partida izango diren, batetik Lasok Artolaren aurka jokatuko du, eta Peio Etxeberriak berriz Aitor Elordiren aurka. Gogoratu, Lasok 22, Peio Etxeberriak 12 Lekeition.